hauek urrundik etorri dira, Ingalaterratik, beraien egoitza bertako Harpenden herrian dago, Saint Albanseko barrutian, Hertfordshire delako eskualdean edo. Eta beraiek, bueno, estilo ezberdinetako dantzak eseniko dizkigute, baina beti ere ba, Ingalaterrako folkarekin zer ikusia daukatenak edo. Dantza talde hau duela 35 urte sortu zen, eta ordutik hainbat agerraldi egin dituzte, Ingalaterran noski, eta Ingalaterratik kanpo ere bai. Thank you.